Prekarietatean murgilduta dago euskal gazteria. Inoiz baino formakuntza maila handiagoarekin, baina lan duinik topatu ezin da. 2012an Euskal Herriko 20 eta 24 urte artekoen 184,7 ari ziren goi mailako ikasketetan. Langabezia tasa ordea handiena da gazteenen artean. 137,4. Orotara, 15 eta 34 urte bitarteko 82,750 gazte daude langabezian. Egoera horretatik ateratzeko, lan prekarioetara jotzen dute gazte askok, eta lan baldintza txarrei aurre egin behar izaten diete. Izaskun Rekarte naiz, 19 urte ditut, eta erantzen ditut 4 urte lanean bentan munduan. Bueno, bentak dire gehien bat Euskal Herri paraldean daudezin, bueno, mugaiten zegan Espainiako estatu eta Frantziako estatuan daudezin denda batzuk. Ni jaia naiz, Mutirukun bizi naiz, Dakar 26 urte. Ni Jonkepa naiz, 21 urte ditut, txasukoa, eta momentu horretan, honetan, unibertsitateko 4. mailan nago, ingeniaritza ikasi dut, eta ba hori, orain praktiketan nago, abendur arte. Soziologia amaituta gutxirako elkartu ginen gazte batzuk, eta basikamente izan da Decathlonen inspiratutako ikerketa bat. Ahora mismo estoy trabajando en las conservas de Mutrikuara porque hay una fábrica que está ahí que se dedica de redes y costuras de alambres y cosas así. Bueno, diría está la empresa ahí y nosotros somos como si fuéramos marineros de tierra. Momentu 8 orduko lan jarduna eta 8 horietatik unibertsitateak azaltzen dizu 4 izango direla zure praktikak edo zure TFG-a egiteko, ez? Eta bestea izango da enpresarako lana, ez? Eta orduan gertatzen dena da azkenean zuk orain eta garamatzati hilabete inguru eta horretan oraingoz momentuz eta ikusten dut luzerako egingo da lan guztia izango dela enpresarentzat. Eta nire TFG-a utzi beharko dela bukararako edo incluso ez gero azkaretak korrika egitea, ez, esaten moduan. Eta gainera, hori, 4 ordu eta 4 orduetatik, praktiketatik niko momentu honetan kobratzen dut, 500 euro. Zoritxarrez, gaur egungo egoeran, 500 horiek kobratzea, ba, sortea dela eta guzti izan daizugu, ze ez, zen horako prekaritate maila dagoen gazteengan, horrelako praktiketan, orokorrean praktika hauetatik ez delako kobratzen, eta nik zeozer kobratzen dut. Hala ere, dakigunez, 500 eurorekin edo miseria horrekin, gazte bat emantzipazioan edo ez, gurasoen etxetik alde egiteko baldintzak ez ditu. Larunen lan egiten ulikan, genituen 4 egun libre hilabetean, hastian bat, eta egun lan egiten genuen egun horietan egiten genuen goizeko 8ak laurden gutxitan hartzen genuen lan rober bat eta bukatu egia errateko ez genuen beti egiten ordu berdinean zehiatun darrenan arabera, minon gutxi gora bera egunin 10 ordu du lan egiten genuen. En total solemos trabajar 13 horas, 14 horas, pero eso ya viniendo los barcos. Si no vienen los barcos, trabajamos más o menos 9 horas. Oso normala da hori, asteburuetan lan egitea. Osa, oso gutxi dira, asteburu batean lan egiten ez duten asteak. Lehenbizko pasatu nituen 3 urte horiek, Larunen lanean minon. Ikusita baldintza horiek edo, bueno, egote altzela zerbait ere obiagoak, jaren ez ari erraten, hilabete bukaeran soldata altogo bat lortu behar nula, ze ziurrenik eta gara da, ez du soldata altogo bat lortzen. Minon, igual orduka bai irauzten nula diru gehiago. Eta ez dutxa diru hori begira, baita ere orduak. Gai bidez aldatu nezelikan bertze lan batera, gehien maitea izan dutena edo da, edukitzea ordutegi bat.
Gero baitare gauza darritu zion lehenbiziko momentutik izan duzen, neska izateagatik ja garbitasuna nire izaeran zagola, ezaugarritako bat zela, ez? Erra nahi dut, garbitasuneko gauza guztiak neskan kontu zen ziren. Erraterako komunan garbiketa, neskan kontura, sukaldia, edozen nagusia baduten gela, edozen garbitasun kontu, beti izan barazen neskana. Naiz da, erabiltzen zutenak ez zutxan neskak izan. No tenia contrato cuando empecé ahí, pero llevaba ahí unos 3 años, 4, si no me equivoco. Y bueno, pues ahí anduvimos. Hemos estado sin contratos, pero cada domingo cuando venía el barco nos llamaban, bajábamos a descargar y después nos íbamos a casa. En un día o dos te pasabas a la oficina a cobrar el dinero, que es lo que ganábamos ahí. Y bueno, pues la cosa era un poco difícil para todos, porque todo el mundo sabemos que la gente quiere trabajar y algunos venían a apuntarse ahí, algunos estaban sin papeles, otros con papeles y bueno, algunos han andado ahí y les llaman 2 veces o 3 veces, luego ya no vuelven a aparecer ahí. Kontratuaren iraupena oso baldintzatuta dago elementu batekin eta da, 6 hilabete pasa eta gero kontratua bihurtu behar dela iraunkorra. Orduan, orokorrean langileek badakite ez dutela gehiago iraungo horregatik. Prekarietate egoera hauek gazteengan daukaten ondorioa da azkenean beraien bizitza, ez, gazte maila horretan edo emantzipatu gabe, ez da, horrelako infantilismo maila batean mantentu nahi dutela, ez da. Ez dute nahi gazteria ahulduntzea eta emantzipatzea, horrek bere garapen pertsonalean izan ditzakeen ondoriak, ez, ondorio oso positiboak. Nire ustez aprobetxatzen dire eta unitz gazte izateaz. Nik uste ikusten dutela normalin gaztetasunari lotzen zaio eduki hartzula indarra, gehien bat hori indar espontaneo hori, ez, lan egiteko gogoa, eta nolabait saiatzen dire beti bideratzen lan egiteko gogo hori, ez, eurek nahi duten bezala. Taldea edo lan taldea izendatzeko familia hitza erabiltzen dute. Gero, ez, puntu informal hori sartzen dute klase ezberdintasunak lausotzeko diskurtsoan, ez? Eta horrek zaitzen du langileak, ba, ikustean norden bere ugaza, ba, ez? Bilon aurreko lanean adibidez, hauniz ordaintzen zen beltzen. Beltean, bai, ze, karo, nik uste gaur egun goza kontratu bat egin ez dela legala utxe hastian egun baldi bratzia, ez da ama bi ordu lanin ibiltzia egun guzti, bertzea gaineko egun guztiak. Ez da despido batean matia egun batetik bertzera erran, bihar jabukatu zulana. Hor badago zerbait deitzen diotena ranking de produkzion. Eta ranking de produkzion horretan ez dut gogoratzen zen maiztasunekin, baina adierazten dira langile bakoitzaren produkzio datuak. Eta datu horiek publiko egiten dira zerrenda batean izen abizenekin. Orduan, zerrenda horretan lehenengoa izateak langileek esan zuten, ez, behintzat, zerrenda horretan lehenengoa izateak ez du inolako rekompensa positibo horik ekartzen. Orduan, langileek ateratzen duten ondorioa da rankin hori dela atzean geratzen direnei presioa egiteko eta ez lehenengoak daudenei motibatzeko. Askotan enpresa hauetan edo, ez, burgesiak nola praktika hauek alik eta epe luzetan mantendu nahi ditu, ez, zure
azkenare kontratu prekario hori mantenduz, ez, nahi dute hori asko luzatu, eta gainera hori gero bukatzean, gehienetan gazteak kaleratzen dituzte, ez? Osea, botatzen gaituzte. Behin, adibidez, pues, kontratua hori urtebetez luzatzen dute, eta gero hori, bukatu kontratua, eta gainera kaleratzen zaituzte, ezta? Eta gehitzen zara, ba, hor, saldua. Mi padre nunca quiso que yo fuera a la mar, pero estamos en un momento que el mundo está difícil. Entonces, yo me metería ahora mismo en la mar, me metería, porque quiero cumplir mi sueño y sé que llegando a la mar podría cumplir mi sueño. Y la situación es bastante difícil porque ahora mismo casi todo el mundo está pensando ir a la mar, aunque la gente de aquí no lo está pensando. Pero no es por nada, sino que solo queremos tener una vida mejor, poder mantenernos la familia y poder sacarnos de algunas situaciones e intentar tener una vida mejor. Nosotros decimos que el mundo está jodido y tal, pero yo diría que muchas veces la gente lo está jodiendo. Porque aquí podemos solucionar todo, podemos cambiar algunas situaciones. Azkenean, nire ustez, motatako honetako praktikak oso bideratuak daude beraien onerako. Ez dute bilatzen ikasle baten garapena edo ikasle baten ahalduntzea lan munduan, ez? Azkenean izten zara hor eta ikasten duzu zer oso zehatza enpresa horretan eta gero gainera botatzen zaituzte. Orduan hor ikasten duzu oso zer oso zehatza eta ez da, ez? Zer oso lokorra non gero benetan zure bizitzarako balioko dizun, ez? Azkenean Decathlonen errealitatea da hortik jende asko pasatzen dela, basikamente. Eta horrek suposatzen du jendeak ez duela baldintza hobeak izateko perspektibarik. Orduan egoera horretan normala da gazteek ere pentsatzea ba hori, lana privilegioa dela gauden egoera ikusita, ez? Como hacen en casi todo el mundo, salir a luchar y salir a buscar siempre una solución o una manera mejor para que las cosas se mejoren.